zer, kanturako prest? Ez, bai? Egun ondenoi astelena da, ez gatoz horren indartxu. Baietz ondoren zuek kantatu, guk biok baino hobeto. Taularen etxean udaletxean Oso ondo! ez aldatu mesede. Ia ba! Kontroleko notak Antuago! Zogatzuk ez dira zuentzako notak. Ia ba! Agutzen zaiena den ari, zaiena den ari pausotan. Ia horatzetik! Hasi nintzen entzunez aitari, da isiltzen zen. Azaldu behar dugu gaur gure klasea, ta asko, politak dira ta asko. Hanka luzeak ditu, otoitzean. Ez gara izan honena, behar bada. Ederra da bertsoa, Bete birikiak! bertzen denero, mundu bat bertsoa. Oso ondo, ia ba!